Hau izan da nire ikerketa nagusia azken 15 urtetan. Eta egon naiz, orain arte 50 bat artxibotan, Europa eta Amerika osoan zehar, da milaka eta milaka dokumentu bildu ditugu. Milaka izan daitezke 30.000, 35.000, hor. Guretzat ezen izan Gerra Zibil Espainola, noski. Gero ikusiko dugun bezala, Gernika honbatu zuten piloto guztiak alemanak italiarrak ziren. Gure erbestea etzan 39an hasi, 36an ja eskapatu ziren gure familiako kideak besteak beste. Nafarrotik edo Arabatik edo Gipuzkoatik Bizkaira, iparraldera edo altzuten tokitara. Orduan, guretzat gerra hasi izan 36an, baina etzen bukatu 45 arte. Mussoliniri ja eskatu zizkieten hegazkinak otsailean. 36ko otsailean ja eskatuta zituzten hegazkinak. Hitlerri hortxe, uztailean. Badago hemen espainol bat, nahi dituenak hegazkinak komunisten kontra borrokatzeko. Gerinek bai nahi zuen. Eta honek, 5 minututan esan zuen, bai ba, lagunduko diogu Frankori. Guztien eritziaren kontra. Zara bat ere naziona. Hori txikikeri bada, horrek ez ematen ez da. Kondor Legioa deitu zitzaion, ze ezin zuten adierazi, nola baita esateko, hauek alemanak zirenik. Euskal Herrian egin zuten lehenengo aldiz, bai, borroka hola Legion Kondor modun, bai, hegazkin guztiekin eta ziren bi hauek. Burua zen Hugo Esperle. Eta estatu nagusiko burua Richthofen. Hugo Esperle gizon handia zen, kasik 2,10 metro, ez dakit zenbat neurtzen zuen, izugarri altua, eta pisatzen zuen ia 200 kilo. Oso handia. Deitzen zioten hartza, el oso, euren soldaduak eta. Hitlerrentzat zen bere ejertzitoko pertsonarik guapoena edo itxurosoena. Richthofenen lana, hemen adibidez Euskal Herrian hasi zen nagusiki hori operazioa eta bere lana bete-betean egiten, zan hori bombaketa perfektoa asmatzea. Toki bat bombatzeko behartzen Frankoren agintea. Franko zen bakarra agindu zezakena hiri bat bombatzea o herri bat bombatzea. Osea, bombatu zituzten herri eta hiri guztiak zuten Frankoren agintea. Etzen alemanen gauza. Bomba horiek pisatzen zuten 250 kilo. Eta abiadura zuten 450 kilometro orduko. Gozaltzen zuen txampana ostrekin, egunero. Bai, ostres kon txampan. Hori goizeko 4:00. Guztia kontrolatu zukatela. Dana pentsatuta. Ikasi nuen egan egiten. Ez nuen inora metraiatu, baina ikasi nuen egan egiten ikasteko nola den. Logika. Horietako batek anotatu zuen bere diarioan. Cuando estos idiotas empiezan a correr, no saben que están perdidos. Eta zergatik Gernika, hori da galderarik importantenetako bat. Zergatik Gernika, ze, klaro, beste batzuk baziren. Bueno, eta honetarako oso naziak izan behar zait, ulertzeko, niri kostatu zait 10 urte, hau da ulertzea. Hauek nahi zuten bombatu aprilaren 20an. Aprilaren 20a azte artea zan, osea, astelena 19. Zergatik, aprilaren 20a zan Hitlerren urtebetetzea. Orduan, hau zan, urtebetetze, oparia. Hori izan bartzan. Eta etzen gertatu, zergatik, 19an eguraldi txarratea zan, oso, euria eta, orduan ezin izan zuten bombatu eta atzeratu berri izan zuten aste bat. Lehen esan dakoak, 3 hegazkinetako kate horiek, 32 iztari, 32 hegazkin, hori da 11 kate, eta jarri zituzten bueltaka, Gernikan zehar. Nola deitu zioten horri? Zu magikoa. Gogoratzen Siegfriedoren historia eta zu magikoa. Hor ametraiatzen eta ametraiatzen. Hau da, eritik kanpo atera nahi zuten guztiak ametraiatzen. Eta orduan zer egin zuten, hori 21 bombaketari haundi, pisutxo horiek, etorri ziren itsasotik, hor 150 metroko, korredore batetik, nola baita esateko, irunaka, horrela. Eta hori lekukoek ere esaten dute, botatzen zituzten kutsak. Andramarin 500 pertsona hil ziren. Andramarin bakarrik. Andramariko errefugioan danak behan. Etzen inoratera, inoiz. Hiriaren 85,22 desagertu zen. 2000 lagunetik gora hil ziren. 1600, gehi 500, 2000tik gora. Zenbat izan daiteke, ez dakigu, ezin dute esan.
nik ez dut haiek bezala egingo, esan, hil ziren 2745, hori ezin da esan. Behar dugu dokumentazioa. Eta gero, gainera, izugarrizko propaganda egin horrekin. Egin zuten lehenengo gauza, Eltzean izan zen argazki bat atera, oso famatua, hori dago argazkia toki guztietan, falangista bat eta rekete bat zuhaitz zaharran parean. Enbor zaharraren parean. Eta azpititulua, prentxan, toki guztietan, lo que los rojos destruyen, Franco preserva. Franco, arquitecto de la paz. Franco, amigo de los fueros. Franco, amigo de Gernika. Franco, amigo de los vascos. Hortik aurrera nahi duzun guztia. Gernika bombatu zuten 7 aldiz. Bombatu behin. Hau da, aprilaren 26ko bombaketa, larriena. Baina gero, 27an, 28an, 29an, 30an, maiatzaren 1 eta maiatzaren 3an, bombatu zuten Gernika berriro. Estanda dalata, edo erreketa dalata, edo ametraiamendua dalata, zatiak besterik ez zituzten. Zati guztiek erre zituzten San Juan Ibarrak plazan. Eta hori jende askok ikusi zituzten zatiak zintzilika. Bomba heltzean, buru bat hemen, beso batan, eta zati horiek ateatzen ziren eta gero zintzilika. Hori Gernika osoan zehar. Eta orduan postalak gazteleraz transkribatu zuten literalki audio. Querida Else, España es un país magnífico. Lo podemos destruir en unas pocas semanas. Ayer enterramos un pueblo, Gernika. Con amor, Hans. Hori zen eskalagunari, eta hau da, Francoren agintea esaten. Gernika no ha sido bombardeada, hay que decir que han sido los rojos los que la han quemado. Gernika, Lekeitio, ez dakiz ez dakiz. Asko sokerrago da. Frankok adoptatu zuen Gernika, bere alaba bezala. Eta orduan eman zuen dirua, errekonstrukzioa egiteko modu honetan. Presoak erabiliz eta bar. Euskal Herrian egon ziren 1200 bombaketa. 1200. Otxandiotik hasita eta Enkarterriko azken bombaketa arte, 1200 operazio. Hoi dira gutxo gora 1700 bombaketa, 1700 bombaketa. Urte baten. Hau da bat. Eguneko igual 10-12. Horrela irabazi zuten gerra.